Nola ulertu eta arreta egokia eman adimen gaitasun handiko ikasleei? Genarok gain dotazio sakola dauka, eta baztertua bizi da. Aspertuta egoten danez, bere mundua murgilduta pasatzen da orduak ikastetxean, eta ala eta guztiz be, emaitza oso onak ditu. Horregatik argi daukate irakasleek azkarra dela, eta bere potentzialetik behera dagoela. Ez du ia lan egiten, ez klasean, ez etxeko lanetan, eta harremanaren aldetik ez dauka ia harremanik gelakidekin, horregaitik askotan ikaskideen isekak jaso egin ditu, eta noiz bulina ere. Bakarrik egoten da askotan atseden aldietan, baina azken aldian, bereziki sake txapelketa bat antolatu zenetik eskolan, bera baino 3 urte zaharragoak diren ikasle gutxi batzuekin elkartu egiten da. Zergatik gertatzen da guzti hau, bere interesak bat ez datozelako gelakidekin. Eta orduan zer egin kasoietan? Irakasleak tutoreak pentsatu egin zuen. Honek behar duena, gure jenarok gizarte trebesiak landu behar ditu, hain baztertuta ez egoteko. Baina bere saiakerak eta proposamenek ez dute arrakastarik izen. Eta zergatik ez dute euki arrakastarik? Bere inguruan dauden gelakideak egokiak ez direlako gizarte trebesiak eta harreman sozialak lantzeko. Desberdinegiak dira. Eta interes partekatuak dituzten ikaskideak behar ditu bere ingurunean benetan lagunak egiteko gizarte trebesiak garatzeko. Ingurune aberastua behar du, bai sozialki ere, bere potentziala arlo sozialen ere garatu ahal izateko. Ikasturtez aurreratzeko proposamena argi dago, baita unibertsitateko mentorietan sartu eta antzerako programa beraztuetan sartzea, bere ikasteko erritmoa bere gelakidea baino bizkorragoa da, beraz nolabait bai barruan, sei kanpoan sakontzeko eta berazteko premia dauka. Eta erantzun behar zaie bere ezaugarri hoiei alden harinen.